gizarte segurantza familiaren eta norbanakoaren berme multzoaren antolakuntza da. Antolakuntza horri solidaritate nazionalaren printzipioa ezartzen zaio. Gizarte segurantzak hiru helburu ditu nagusiki. Lehenengoa osasunari laguntzea, hau da, denen osasuna zaintzea edo berreskuratzen laguntzea, zainketen kostuari begiratu gabe. Bigarrena, bizi irauteko zailtasuna gainditzen lagunduko duten diru laguntzak ematea. Nahi gabeko arrazoiak medio, dirua irabazteko almenak gutxitu edo galdu direnean. Langabezi, eri, istripu, elbarritasun eta horrelako kasuetan esaterako. Irugarrena, familiari laguntza ekonomikoak ematea. Aurrak ekartzeko, azteko eta ezteko erantzukizuna ardezan. Bazkidei kasu egiteko eta bere politika garatzeko eta gauzatzeko, gizarte segurantzak entitate osagarriak eratu ditu. Entitate hauek bi taldetan banatuko ditugu. Alde batetik kudeatzeko entitateak leudeke eta bestetik elkarlanerako entitateak. Gizarte segurantzak egitura erraldoi honi eusteko hiru diru iturri ditu nagusiki. Bazkideen kuotak, estatuaren laguntzak eta beste motako sarrerak